Baikugan 3 koiztu da. Formula berdina, eduki gehiago. 3 kanalek osatutako komunitatea. Baikugan Hunter, kanal principala. The Callisto Protocol 2022 urtean jaio zen, azaldu bezala Glenn Scofield zuzendari karguan izan da eta banatzaietzat Krafton izan da. Bueno, bideoaren sekzio honetan, Death Strandingeko mundua ulertzen zaituko gara Kojima jaunak burua usteak sortzera ohituta dagoelako. Beraz, hasi gaitezen. Eduki landura zuzendua. Gustoko dituzun bideojokoen analiziak eta gehiago. Baikugan Gaming, 2. kanala. Gameplayetan oinarritutako edukia. Barre batzuk bota edo bideojoko eskosatzeko gogoa baduzu, hau da zure kanala. Baikugan Kids, 3. kanala, ikusle gazteagoari zuzendutako gameplayak. Kaixo hemen Baikugan eta gaurko gurin gauz beste bideo baten. Zer bukatu, lehenko lekuen? Ez nabela. Ya está. Jo, eski grafikoek pasada die, Osa, bitu, jolasa 2017 da, osa, ja pillo bat urte pasau die, eta ondino ikusten da supero. Eduki deskafeinatua. Komunitate honetako bideorik galdu nahi ez baduzu eta denaren berri izateko gogoa badaukazu, arpidetu 3 kanaletan. Ezaztu Twitter edo isa eta Twitch plataformak Baikugan komunitatearen parte direla, beraz jarraitu nazazu hauetan ere. Baikugan Hunter, Gaming eta Kids. Formula berdina, baina handiagoa.